Asko bizi da. Etorkinak, haien herria, familia, etxea utzi. Eta aukera berri baten bila gurera etorritakoak dira. Garai batean, euskaldun asko atzerrira joan behar izan zuen gerratik ihesi edota lan bila. Polita eta aberasgarria da etorkinak ezagutzea. Elkarrekin bizitzea eta elkarren lagun izatea oso garrantzitsua da gure hortzadarrak kolore gehiago izan ditzan. Gaur, bintu, gure lagun berria, aurkeztuko dizuegu. Kaixo. Gaur egun, handia da, baina Euskal Herrira hiru urte zituela etorri zen. Senegalen jaio nintzen. Eta non dago Senegal? Afrikan dago. Eta nolakoa da zure jaioterria? Oso oso polita da. Senegal, Afrikan dago, kontinentearen ipar mendebaldean. Bertakoek teranga deitzen diote haien herriari. Naiz Senegalgo hizkuntza ofiziala frantsesa den, oso jende gutxik hitz egiten du frantsesez. Etnia asko dago eta hizkuntza desberdinetan mintzatzen dira. Wolofera, Fulaniera, Sererera, Yola, Mandinkera. Senegaldarrak oso atseginak eta abegitsuak dira haien herrira doazen kanpotarrekin. Horixe esan nahi duain zuzen teranga hitzak woloferaz. Kanpoko jendeari harrera ona egiten dion herria. Senegaldarrek lotura handia dute itsasoarekin. Asko arrantzalak dira eta horregatik ez da harritzekoa gure itsasaldeko herrietan familia senegaldarrak aurkitzea. Euskal Herrian senegaldarrazko bizi da eta bertan lan egiten du. Bintuk horietako batzuk aurkeztu dizkigu. Musulman naiz, Arfan naiz, Arrantzalea gara. Ningari naiz, txakoli mazti eta lan egiten dut. Jate zean lan egiten dut.
batukara ere josendo. Opa, news man, nice football area. Ali naiz eta arraunean ibiltzea egin dut. Atu naiz. Lokutorioan lan editan dut. Azken urteotan, mintzaleku edo lokutorio asko zabaldu da Euskal Herrian. Bertan, munduko txoko askotako lagunak elkartzen dira, urrutiko senide eta lagunekin hitz egiteko, eta haien herrietako berri izateko. Falo naiz, nera eta bala, azokan lan egiten du. Ni fatu naik, binturen amak, Euskal Herrian posi bizi naiz. Eskaldantzak ere atsegin ditut, agurra hau zuentzat.
Bintuk lagun txiki bat ere aurkeztu digu. Marlenda. Bera Euskal Herrian jaioa da, baina bere gurasoak ere Senegaldik etorri ziren gure artera. Gaur ikastolara gonbidatu gaitu bere gelako lagunekin kantu eta dantza egitera. Ni Marlen eta 5 urte ditut. Kaixo, nik Fatima naiz, Marlenen ama, dantza gustoko dut. Papa, mama, bizini biko, bizini mi, bizini mi, bizini biko. Senegaldarrak musikari eta kantari finak dira. Euskal Herrian bizi direnek tarteka elkartu eta festak ospatzen dituzte. Senegalgo janariak dastatuz, kantatuz eta dantza eginez. Haietako askok ikasi egiten dute, baita gure hizkuntza eta ohiturak ere, haien kultura eta nortasuna mantenduz. Gu ikasgelara joan gatzaizkie bisitan eta lagun handiak egin gara. Aurkeztuko dizkizuegu. Ni Maite naiz, irakaslea, eta zuek? Ni Marimototz naiz. Ni Pap naiz. Ni Poros naiz. Ni Matar naiz. Ni Jalika naiz. Ni Umi naiz. Ni Bana naiz. Ni Ibnu naiz. Ni Dani naiz. Ni Lavin naiz. Ni Miriam naiz. Ni Rose naiz. Ni Abdullahi naiz. Gure herria Senegal da. Eta guk teranga deitzen diogu. Et honen esanaya. Worof eskutzen. Hauze da. Tampoko jendeari. Arrera ona. Egiten dion, herria. Guk ere teranga izanen dugu zuetxaz, kati poreta. Eta zuekin batera kantatu nahi dugu. Eta kutxiko dugu zue. Bai! Hora teranga! Yo, Pat Pogal zen parioz. From Fatch, Michael B.A.B. Mef. Senegal, rewum teranga. Yeah. Aha. Dawmi tolo siso digu dola inanga bere inanga khare inanga nyafe ak mom degu degu do man daire danga wara khamne juk sa bop jot na degu degu do mo baire danga wara gisne juk sa bop jot na degu degu khale bi da dul si si damoy son mafsu singa muna danu singa muna kanyu mali sama way sama dawmo nday dumala khas dumala yeram ndax nit ki nit ki nit ki nit ki nit ki garabam te sida kenam garabam kan khamal kinga don sidai sa non mayni sunu jama da mani fes bul fi def mani khamal kinga don sidai sa non. Yo. Papa, mama, pisini miko, pisini mi, pisini mi, pisini miko. Papa, mama, pisini miko, pisini mi, pisini mi, pisini miko. Papa, mama, pisini miko, pisini mi. Tandamoruyo, to,